Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Izugarria da ez, egin naiz bakarra, baina batzuetan hitz ematen dut, haserrealdiek ez didatela bat ere irauten, segunetan horekin den gertatu zaidan hori, badu eraginik noski, eta batzutan egoskorra banaiz, baina koldarra ere banaiz, eta horrek izan dezake ikustekoa. Total. Hoietan egia esan metxa pizten zait, eta zoom, berehala egotzen zaitez sugarra edo amorrazioa, baina berehala heltzen zait bakea, ez? Pasea zaidalako edo nahiago diodalako, bakeari, atea ireki, ez? Bukatu da. Hori beste batzuetan, nik gauen ezin haserrea gainetik kenduane. Ezin. Ezin barnetik atera, eta ez nau harritzen, erasotzaile bati babesa emateaz ari bagara. Eta oraingoan hortaz ari gara. Eta gainera, kasu gutxi balira, sikiera. Hori da. Esan beharrik ez dago, zenbat izanen diren egiazki. Hori kasu batzuetan publikoki azaleratzen dira, gelditzen dira guztien bistara, eta hortaz badugu erreparorik gabe, erraz, ezkutuko tokietan bila aritu gabe ere aipatzea, eta kritikatzea eta geure min eta serrea ozen azaltzea ere. Zalapartak askipista emanen du, baina jakina. Esanen dugu ane, hau non, hau noiz. Bestela esanen dugu amorrazioa besteak beste zerk sortu digun egunotan preseski. Otsailaren 2 iluntzekoa da zalaparta hau, Irunen gertatu zen. Dozenaka herritar batu ziren Irungo Palmera Montero egunean, zertarako eta eraso matxista bat egitea egozten dioten gizon bati babesa adierazteko, elkarretaratze batean. Ongi entzun duzu, erasotzaileari babesa emateko. Eta tira gizona diot, baina ezin izan dugu alde batera utzi halako estatus berezi bat, eta boterea duen gizona dela gainera, egun hartan babesa jaso zuena, Irungo alarde baztertzaileko buruetako bat da, hain zuzen ere. Eta niri gainera, amorrazio bakarrik ez harridura ere ateratzen zaitez, alako batean harritu nau? Eske oso fuertea da, eta, gutxi esatea da hori, Nola nahi ere, labur esan da gertakariak hauek dira. Alarde baztertzaileko buru honi eraso matxista bat egitea egotzi diote, berriak jakin duenez, por cierto, iazko alardearen bueltan gertatutakoa. Gerora, alarde baztertzaileko batzordeak zigorra jarri dio gizonari, diotenez alarde hori arautzen duen ordenantzak aurreikusten duen protokoloari jarraikiz. Eta horregatik, hain justu ere horregatik, gizona zigortzeko bidea martxan jarri izanarekin ados ez daudelako egin dute protesta dozenaka lagune. Hostia. Eta gainera zein dute argudioa, ez? Zein da, errugabetasun presuntzioa edo gauzak ez direla zertan hasi ze kostatzen zaitu ulertzea benetan. Ni neu ere galdu naiz lokatza hauetan, baina eginiko protesta horretan dimisioak ere eskatu zituzten, oiuka. Justo hori da gaitzera nindoana, ze, aurrekoan gaiaren ingurukoak errepasatzen ari nintzela topatu nuen auziari loturiko beste notizia bat, azkena den edo bezten, enez ausartzen noski esaten, baina kontua da elkarretaratzean izandako horiek dimisioa eskatu zutela, dimisioak pluralean, eta aizu, heldu dira, azkenerako. 2 izan dira, Asier Etxepare Iza Irungo alarde baztertzaileko buruak eta Ruben Fraile komandanteak dimisio eman baitute, protokoloan martxan jarri ondoan jasotako gaitzespenagatik, justu ere, aipatzen genuen horregatik. Surrealismo puntu bat ere badu kontuak, ez dakit. Egia da, ontaz gehiago eta gehiago hitz egin nenean, honezkero hori ere, ez dakit, ez? Sinisten dut eta erreal ikusten dut dela, baina bai. Honetan guztian dena dela gauza asko aipa genitzake, batetik erasoa bera, alegia gizonari egin izana egozten dioten eraso matxista hori da larriena noski, baina horrez gainera ere,
iruditzen zait, ez dela hain zaila imaginatzea, beste testuinguru batzuetan, beste pertsona batzuek ere, beste nahiko luketela, bere lagun erasotzaileak, kasu honetan gertatu den bezala, salatu duena sinetxi gabez. Kontua da, kasu honetan, ez dutela inolako lotxarik ez konplejurik izan publikoki egiteko hori, adierazteko, eta gainera nola, eta elkarretaratze baten bitartez. Bai, nik ere, alegia, nik sinisten dut, eta badakit, oso ohikoa dela zoritxarrez alako konplizitateak sortzea, ez? Gizonen artean, edo, konplizitateak oroar, eta ohiko bihurtzen dela askotan, bestea, erasotzailea, baina gero beste urrats bat badago, ez? Hori alako sare intimoetan edo espazio pribatuetan egitea, ulergarriagoa zait, salagarria den bitartean noski, baina manifestazio bat, elkarretaratze bat muntatu duzu espazio publiko edo kalean, ez? Badago urrats bat gehiago. Bai, alako, ezakit, konplejuak kentze edo maskara kentze bat egin dutela, eta sagalagarria da, noski. Naiz eta ez dugun pentsatu behar, besa adierazte hori salbuespena denik. Bai, baina, oso fuertea da, eta horregatik nahi genuen ekarri, eta bide batez, jake gaia gaur aipagai izan nahiko genuen, gomendio bat ere emanen dugu, edo, irakurgai bat behintzat aipatu genezake gaur hemen, izan ere, hau otsailaren 2an gertatu zela aipatu dugu, okerrez banaiz, biharamunean, edo handik 2 egunera plazaratu zuen besteak beste berriak notizia, eta notiziaren osagarri izateko Arantxa Iraola kazetariak zutabe bat idatzi zuen, ekarriko dugu gogora izenburua, alardeetan ez ikusiarena egiten du izena, eta besteak beste horre Iraolak aipatzen zuen, edozein tokitan dela artekagarria jakitea dozenaka persona kalean elkartu direla builaka, eraso matxista bat zigortzeko erabakiaren kontra daudela adierazteko, ez? Eta hemen, ez dizuet spoiler handirik eginen, baina, Iraolak aipatzen zuen ez ikusiarena egitea ere, hori zen bateraino den larri, eta, berria jakin duenez, eta baditu iturri fidagarri batzuk, ez da lehenbiziko aldia eraso matxista baten edo bestelako bortizkeria kasure baten aurrean, jendeak ez ikusiarena egin duena, ezta? Esan bezala hau beste urrats bat ere bada, babesa, eman diote gertatutako horri zeharka bada ere, gizona babestu egin dutelako, baina hoize ez ikusiarena egitea ere izan delako. Bai, noski. En fin, esan dakoa. Ezkero tamalez ez garela gehiegi harritzen kontu hauekin, baina amorratu eta aserratu bai, eta horregatik salatu nahi genuen. Izan ere, ez da nola ez gara aserretuko. Galdera erretorikoa, jakina. Jakina. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Eta orain guztiz jakina den, eta ondorioz inork behar ez duen, baina aldi berean tarteka gogora ekartzea komeni den ohartarazpen bat. Erasoak egunero gertatzen, egiten direlako ditugu beharrezkoak, haiei kontra egiteko neurriak, haiei kontra aurrez, prebentzioarekin eta, adibidez, erasotzaile diren horiek gure ingurutik aparte eutxiz, ezakit nola formulatu hau, baina haiei kontra unean autodefensa feministarekin, eta haiei kontra, adibidez, gaitzezpena erakutsiz, gogor salatuz, biktimaren premiei erreparatuz, ertz askoko auzia dela badakigu. Protokolo ez ari gara neurri handi batean, edo behintzat sexu erasoen kontrako protokolo batean jaso litezkeenak, eta daudenak dira hoiek guztiak, aipatu dituzunak. Zorionez, arestian agotan genuen haserre eta amorrazio horrek, beti erraza ez den arren, arbait ezake halako estrategien forma kolektiboki bideratuz gero. Eta eskerrak, zergatik ez aitortu, bereziki batzuen begirada zorrotzari esker, protokoloak eta askotariko estrategiak sortzen bakarrik ez, haiek eguneratzen ere asmatzen duten eskerrak horri. Bai, eta horretan dabiltza Iruñean, hemen. Izan ere, Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformako kide den Kenia Cordero Rus ikertzaileak eraso sexisten aurkako Iruñeko protokoloa aztertu berri du, ikuspegi feministatik. Zehazki bere master amaieranako lanean aztertu du protokoloa, eta baliabide aitzindaria eta referentziazkoa dela nabarmendu duen arren, protokoloa berritu beharra dagoela ondorioztatu du.
Esan bezala, Kenia Korderok osatu du ikerketa, baina prozesu zabalago baten barruan kokatzen da, protokoloaren balioari, dauzkan mugei eta ark zabaltzen dituen aukerei buruz egineko gogoeta prozesu kolektibo baten parte delako. Ahots askok hornitutako hausnarketa zabal eta sakon baten barrenean kokatu beharra dago, hortaz. Eta espero liteken bezala norabide askotara zuzendu du begirada, lan honetarako, atzera, protokoloren sorreran berean eta ura ondu eta martxan jarri aurreko garaian ere jartzen baitu harreta, bidean ondik abiatuta egintzen aztertzeko, aurrera ere begiratzen du. Aurrerantzean egin beharreko urratsetan eta etorkizunerako helburu batzuetan jartzen duelako gogoa, eta nolabait baita alderik alde ere, ezta? Helburua erasoak desagerraraztea eta berdintasunean oinarritutako gizarte bat bermatzea izaki askotariko gorputzek eta agentek ardura dezaten behar delako bultzatu edo zehatzago baita exigitu ere. Alegia, bakoitzari bere aitortu eta eskatu behar zaiolako. Bai, eta protokoloaren genealogia ere egin duenez, Kenia Korderok, guk datu batzuk ekarriko ditugu ona, protokoloan nondik datorren gogoan izateko. Indarkeria matxistaren aurkako plataformak eta Gora Iruña Jai Herrikoien aldeko plataformak jarri zuten martxan protokoloa ehuntzen hasteko prozesua 2011an, hori izan zen lehen mugarri nagusia beraz, duela 15 urte, eta 2012an osatu eta onartu zuten azkenerako. 2012 eta urratsoiek denbora lerroan kokatzeko laguntzeko argide bat izan daiteke, adibidez, esatea ordurako Diego Illanesek hila zuela Nagorela Fax, Casasola Irundarra, 2008ko San Fermin egunez izan baitzen hori, gogora ezagun. Ordea, sexu erasoen kontrako protokoloa martxan jarri eta 4 urtera egin zioten eraso 5 gizonek emakume bati San Ferminetan, Iruñeko talde bortxaketa gixara. Ezaguna den kasu hori 16an gertatu zen, 2016an. Bi kasu hauek lazgarri ezezik importanteak eta kaso ezinbestekoak izan dira hiriaren kontzientzia eta memoria kolektiboa ulertzeko. 2012an aurrenekoz onartutako sexu erasoen protokolo aitzindariak 3 ardatz nagusi zeuzkan. Prebentzioa, jarduketa gida eta erantzun soziala. Ardatz bakoitzari loturiko azpimarraren bat ekartzearren, esanen dugu adibidez prebentziaren arloan importantea izan zela mezu batzuk argi eta garbi ozendu izana. Adibidez, dioena erasotzaileak ez direla ongietorriak gure festetan, gauetan, edo bestalde eta kanpaina komunikatiboetaz gain formakuntzak abiarazi zirela nabarmen autodefentsa feministari loturikoak tartean. Bestetik, jarduketa gidari buruz zer, protokoloak garbi utzi zuen sexu erasoaren biktimaren ongizatea eta babesa gailenduko zituela beti, eta haren birbiktimizazioa saiesteko eginen zutela lan aldiro. Eta erantzun sozialari buruz, adibidez, zehaztu eta jakinarazi egin ziren kasuan herritarrek erasoei gaitzespena eta biktimari babesa adierazteko eginen zituzten mobilizazioak. Eta terminologia bat ere proposatu zen orduko hartan, baina gerorako utziko dugu, ari buruzko aipamena badu eta mamirik. Hori dugu testuingurua beraz, baina Korderoren lanak protokoloen gabeziei, zauriei eta hobetu beharreko alderdiei ere egiten die eso, eta horietan pausatu nahiko genuke gaur begirada batez ere. Baina ez dugu bakarrik eginen, esan dugu gainera prozesu kolektibo baten parte dela ikerlan hau, eta prozesu horretan parte hartu duen lagun bat dugu gurekin. Iratxe Alvarez, Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformako kidea, ongi etorri, Berria Efemera eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zuk Iratxe ederki dakizu zertazari garen, urteak daramatzazue plataforman protokolo hau lantzen eta osatzen, beste kolektiboekin elkarlanean, oraintxe gogora ekarri dugun moduan bereziki aritua eta aditua, zara honetan, eskerrik asko. Iratxe, protokolaren osaketa eta abiaraztea urrats importantea izan zen, aitzindaria izatez eta berdintasuna lortzeko bidean ezinbesteko aldaketak ekarri zituela ezinuka. Esan dezakegu bere indargune nagusietako batzuk direla eragile sozialen partaidetza zabala lortu izana, lehen onartzen ziren indarkeriak desnormalizatu izana eta lortu duen legitimitate soziala. Baina desgastea hautematen da haren ezarpenean,
errutinazko zerbait balitz bezala, mobilizazioe garrantzitsuak izaten jarraitzen dute, baina dagoeneko ez dute hasieran zuten eraginkortasuna edo inpaktua gizartean, labur edo traketxe esan da, ohitu egin garela nolabait. Horrek dakarrenarekin, ez da, neke edo asperraldi orokor bat sumatzen duzue, Kenia Korderoren beraren hitzetan, zertan nabaritzen duzue neke hori eta ze ondorio izan ditzake, akaso erantzuteko moduak berritzea izan daiteke bide egoki bat, ez daitezen errutina bilakatu? Hortik abiatu ginen egia esan da, protokoloaren berriztapen honetan edo birpentsatze horretan, ez? Errutinizazio justo horretan, ez? Eta gu somatzen genuena zen, kaleko edo kalean gertatzen zen tentsionamendu guzti hori nolabait ja etzegoela, ez? Bai ateratzen ginen, bai batez ere San Ferminetan mobilizazioak oso potenteak izaten jarraitzen dute, baina berez ez da ezer gertatzen. Jaia jarraitzen du, zezen plazara bueltatzen dira peinek urrengo egunean, taberna guztiak jarraitzen dute zabalik, nolabait da KitKat bat egitea jaietan, salatzeko eraso bat, edo bi edo gertatu direnak, baina ez da ezer gertatzen, ez? Eta hori da, gu beti nolabait sentsazioa bat ezer izan dugu azken urteetan, ez bakarrik ez dela ezer gertatzen, baizik eta eskatzen zigutela gainera gehiegi ere ez molestatzea, ez? Claro. Eta horrek bai, pues ez dakit, batzutan incluso ordutegiekin, ez? Nola adaptatu ordutegi horiek ez, porque justo sesenetatik atea behar dira, eta orduan eta goratzen dut duela urte batzuk egin genula 12etan, eta justo, claro, ustaia da, barkatuko gaituzue guztiek, baina beroa egiten du. Eta zen, como, es que bero handia egiten zuen, no, pues, perdón, o sea. Claro. Eskatzen zaizue, zuei moldatzeko ez dezan gehiegi ere eragin festaren ohiko funtzionamenduan, ezta? Eta tensioaren aipatu duzu, eta ez dakit baita ere somatu duzuen, jendea, elkarretaratze batera doanean, ez? Lako protesta batutara, ez dakit gorputzaldia ere zein den, ez? Jendea joaten den, inkluso oso konstiente izan gabe zertara doan, ez? Pixka bat, norbanakoen, bai, ez? Jarreran ere sumatzen da, hau pertzepzioa da, baina pixka bat, zerbait 5 minutu eta gero joaten alko gara kontzertu, ez? Pixka bat, hori da, eta gainera, egia da, eta horretan, ez dakit, suerte izan dugun, edo hemen beste lan bat egiten dela, agian kolektiboagoa izan delako beti, ez dakit oso ongi zerratik, baina egia da, justo gu honetan ari garela pentsatzen, ez, eta beste hainbat herrietan, azken aldi hauetan, azken udan adibidez, ikusi dugu nola, kontzentrazioak edo alako salaketak egin denean, izan dituztela hoien kontrako mobilizazioak ere, eta guri horrek beldurra ematen digu, ez, osea, usten digute protesta egitea, gehi molestatzen ez baldin badugu, ez? Da hori, sentsazio hori bai izan dugu, eta hori, pues nola baite erdi brometan esaten genuen mentizke bakarrik falta da agertzea jaien egitarauan, noiz izan behar den konzentrazioa, ez? Porque denok jakin badakigu, eta horrek ere bauka, como irakurketan guetzako nahiko perversoa, ez? Denok jakin badakigu San Ferminak hasi aurretik, erasoren bat gertatuko dela. Eta hori jakinda ere, San Ferminak egiten dira, beste dozein kolektiboa azkenean da nola emakumeen kontrako indarkeria normalizatzen dugun, ez? Beste dozein kolektiboa izango balitz, oza, askotan ezan dugu, imagina dezagun San Ferminetan entzierroan parte hartzen duten 20 gizon korrikalari horiek erasutuko bazituzten. Pues egunenik San Ferminak bertan bera geratuko zirela, ez? Baina emakumeen kontrako indarkeria horren normalizatuta dagoenez, ez da ezer gertatzen, ez? Edo ja behintzat gero eta gutxiago gertatzen da zentzu horretan. Dena den protokoloan, ez duzu soilik erantzunari dagokiona, alegia gaitzespenari dagokiona landu, prebentzio eta sensibilizazioa ere lantzen da. Eta
Alere protokoloa aztertu duten adituek ohartaratzi duzue, gaur-gaurkoz oraindik gehiegi zentratzen dela erantzunean edo behintzat ez horren beste aipatzen genuen prebentzioan esaterako, ezta? Horregatik jaiegunetara mugatu beharrean prebentzioa urte osora zabaltzea ere gomendatu duzue, etenik gabea izan dadin, ez dakit, tresnari izaera zeharkakoagoa, transversalagoa ematea da helburuetako bat? Bai, eta horretan ere gu somatu dugu, Keniak egindako ikerketa horretan aipatzen direla gauza asko, eta badago nolabait jauzi oso handi bat pandemiatik ona, ez? Eta hor oso nabarmen izan da, bai pandemia, bai Kora Iruñaren desagertzeak eragin handia izan duen protokoloan bertan, eta azken urte hauetan batez ere zentratu egin gara edo atentzioa onda erantzun horretan, ez? Eta astu dugu, eta hor ere guk ere kritika egin behar dugu, ez? Astu dugu prebentzio parte guzti hori lehen bai egiten zena edo gehiago egiten zena. Eta guk uste dugu bueltatu behar garela horretara prebentziora, eta askotan batez ere urte asko daramatzu daunak hauetan berdin zaite feminismoan edo beste edozein eragile motetan hainbeste urtetan eramaten dugunez uste dugu nolabait dana badakigula edo jendeak dana dakila, eta ez da egia, jendeak ez daki dana eta berriz hasi behar gara, eta gaina eta feminismoan eta emakumeen kontrako indarkerian oso agerian da, ez? Eraso motak aldatu egiten dira, erasoak eraso jarraitzen dute izaten, baina beste forma batzuk hartzen dituzte eta identifikatu behar ditugu berriz ere, ez? Eta prozesu horietan, prebentzio hori lantzeko oso garrantzitsua da komunikazioa, baina esan dugun bezala protokolo honek 2012an du jatorria, eta noski gauza askotarako bizigun garaia ez da 2012koa bezalakoa, esaterako digitalizazioak eta harremanetara ekarretako dinamika berriek ezinbestean eskatzen dute kontzientziazioan ekiteko beste modu bat, moduak birpentsatzea, ezta? Bestela esan da, behar bezala ailegatzen gara belaunaldi berriengana, adibidez, asmatzen dugu komunikazioan edo moldatu beharko litzateke lenguaia eta kanal berrietara egokitzeko. Nik uste dut ez garela heltzen, eta gero ere guri gertatzen, azken aldi honetan oso sarra sentitzen naiz espazio askotan, baina baita ere feminismoan inkluso. Ni jasia naiz horretan. Ordan, Keniak egin zuenean ikerketa lan hau, goratzen dute halako lantalde batean tokatu zitzaidela gaur, nik protokoloi buruz hitz egiten dut, eta niri beti iruditzen zait atzo egin genula. Zaten duzu 2008, hori ez da horren beste denbora pasa, eta derrepente bazegoen neska gazte bat mugimendu feministakoa, eta esan zuen, baina protokoloak betidanik egon dira protokoloak, nik gazte izan, nola betidanik? Nik egin dituen, zena betidanik izan, ez? Eta oro hartzen zara, claro, guk protokolo hori egin genuen momentuan, egoera soziopolitikoa oso ezberdinekoa zen, eta gizartea oso ezberdina zen, eta komunikatzeko genituen moduak ere ezberdinak ziren, ez? Orduan, gero ere nik uste dut askotan sentsazio hori daukat nik behintzat gainetik pasatzaigula gauza asko, ez? Zentratu gara gurean, eta egia da, agian, eta hor bai jende gaztea behar dugula, ez? Nik daukadan komunikatzeko modua, segurenik ez nahi zaiagatuko inoiz 15 urteko baten gana, ez? Gauza batzuk egia ez diela aldatzen, baina beste batez ere nola kontatzen ditugun gauzak, ez? Iratxe eta gizonak, alegia gizonak sentitzen dira behar adina interpelatuak, alako protokolo batez prebentzioa, sensibilizazioaz ari garenean, edo galdera ez da retorikoa, baina dena dela ezakit. Nik uste dut, eta hori ez dakit nire inoiz konpartitu dugu plataforman, eta egia da nik orain beste leku batetik hitz egiten dute ama naizelako eta gizonen ama naizelako, eta oso gazteak dira. Eta ikusten dut, ezberdin, batetik uste dut gizon batzuk bai
lortu dugula interpelazio hori eta eragina izan dugula, adibidez nere belaunaldiko gizonen, osea, nik bai ikusten du batzutan badaukagu joera de dana gaizki ikustea edo ez ilun ikustea, eta nik beti esaten dut ez, garaipen txiki asko izan ditugu, eta niretzako hori izan da bat, ez? Gizon asko, nagusiak dien gizon asko, kriston aurrera pausuak eman dituzte zentzu horretan, ez? Baina nik uste dut, bai daukagula gabezia handi bat gizon edo mutil gazteekin. Eta uste dut lehen komentatzen genuen komunikatzeko modu horretan dauela gakoa. Nik uste dut oraingo gizon gaztek nolabait sentitzen direla intimidatutak alde batean, kriminalizatutak ere, eta hor nik uste dut, pasatu barik ere, nolabaiteko autokritika ere egin behar dugula, ez? Nola komunikatu diegu guzti hau, zergatik ez dugu lortukau. Nik, inoiz pentsatu gunean honetaz beti pentsatzen genuen urrengo belaunaldiak, ez? Ongi esiketa on batekin, hainbeste errekurtso eta tresna izan da, beste mu batekoak izango zirela, aliatuak izango zirela, ez? Eta ez dugu hori lortu, sentitzen dira, hori ez? Epaituak, hor nik uste dut, guk ere egin behar dugula nolabaiteko kritika eta pentsatu zer ez dugun ongi egin eta nola aldugun lortu hoiek ez gurera ekartzea, ez? Eta ez izatea gure aurrean. Dena dela aldi berean, eta hori ez zuek ere askotan jorratu duzue, gizon asko gehiegi dira oraindik ere beren burua erasotzailetzat inoiz joko ez dutenak, izanik ere, edo, ondokoak ere hori eginen du, ezta, askotan ikusi dugu, eta ikusten dugu gizon bat onartu ezinean bere laguna erasotzaile dela. Ez dakit horri ere heldu beharko zaio, anaidia hausteko, zalantzan jartzeko, bultzada bat eman beharko zaie, aiai ere, eta protokoloan ere jaso duzue, horri buruzko begirada. Bai, hor daukagu erronka oso handea, eta azken urteotan gainera, landu izan dugula, porque hasieran guazi ginenean jaietako protokoloak lantzen, batez ere San Ferminetako kasuan askoz errezagoa zen, ez? Porque erasotzaileak ziren kanpokoak. Claro. Kanpotik etortzen zirenak gure jaietara, gure emakumeak erasotzera, ez? Eta hor askoz errezagoa zen. Ze oso erreza da, guk beti esaten dugu gauza bera, oso erreza da peña batetik botatzea kanpoko bat. Bai, oso. Oso eta erreza hor, da. Botatzen eroizismoare aterako zaie gainera. Eta listo, eta gainera jartzen dira, osea... Bai. Baina etxe barrura giratzea. Baina ze zaila den peñako sozio bati esatea egin duzun hau ezin da egin, eta ezin zada sartu ja San Fermin guztietan, eta gero ja ikusiko dugu egiten dugun zurekin. Hori ez da gerta, orduan, gizonen arteko anaitasun hori apurtu behar da, baina baita ere gizarte bezala, osea, inori ez zaigu gustatzen jakitea edo onartzea erasotzailea gutako batenik. Ez gure familian, ez gure militantzian, ez gure lanean, gauzuk beti ikusten duzu, ez, edo saiatuko bilatzen argudioak edo, eta gian ez, eraso mota guztiek identifikatu behar dira, agian beste modu batean egin beharko genuk ere, edo batez ere hori ez, apurtzea aliantza horiek eta lortzea gizonek ere hoien parte sentitzea, ez? Eta ez jartzea defentsiban denbora guztian egiten dutena eta emakumeak kolokan jartzean bere testigantza, ez? Lan honetan jaso duzuen beste ardatzetako bat instituzioekiko harremana da, hori ere korapilatsua da. Daturen bat emateko esanen dugu erakundeekiko lankidetza formala 2014an hasi zela. 2013ko San Ferminek eragin mediatiko handia izan zuten eta hurrengo urtean Iruñeko udalarekin lankidetza prozesu bat hasi zenuten San Ferminak berdintasunean taldea sortu zenuten horretarako.
Horren ondorioz, eraso sexisten aurrean herritarrek eta erakundeek erantzuteko lehen protokoloa osatu zen 2015ko San Ferminetarako. 2017an berrikusi zen eta gaur egun horren azterketa eta hausnarketa prozesuan zaudete. Noski, ukaezina da instituzioekin elkarlan hori giltzarri dela, baina hala eta guztiz ere oreka delikatua izanen da. Ze erakundeen implikazioa exigitu beharrekoa dela garbi izan da ere, etengabe erne ibili beharra dago, herri mugimenduak eta zehazki kasu honetan mugimendu feministak autonomiari eutsi diezaion. Ez dadin izan instituzioen menpeko eta ez dadin hotzandu haren izaera iraultzaile edo borrokalaria. Beraz zeintzuk dira erronka nagusiak instituzioekiko harremanari dagokionez? Gu instituzioekin lanean hasi ginenean exigitzen geniena eta horretan gabitza oraindik eta hor ere aurrera pauso handiak eman dira, exigitzen geniena zen ulertzea emakumei gertatzen zitzaiguna San Ferminetan etzela gure kontu bat. Etzela jaien parte, etzen anekdota bat. Bazela arazo estruktural bat eta haiek ardura zutela horretan. Eta jarri behar zuten, ezin bazuten behintzat edo ezin badugu guztion artean, nolabait hori ez gertatzea, ezin bada hori gauzatu, behintzat behin gertatuta baliabide guztiak egotea emakume hoientzat eta erresak izatea eta hori ez egotea lehen edo ez izatea lehen izaten genituen egoerak non emakumeak juten ziren komisaldegietara edo nora salatzera eta edo garrantziak entzen zioten, edo etxera bidatzen zituzten, edo ez zuten erasotzat hartzen, erasoak ziren hainbat gauza, ez? Orduan, hori nolabait lortu genuen, eta gero ere ateatzea hori oso garrantzitu izan zen batez ere komunikatiboki eta kontutan hartzeko gertatzen zitzaiguna, ateatzea eraso sexistak, eraso sexualak, haiek esatu den del ámbito delincuencial. Ez izatea, ez kontatzea lapurketekin batera edo aloko gauzekin batera, ez? Bizik eta onartzea arazo estruktural bat zela, emakumeen kontrako indarkeria zela, eta hortik irakurketa hori egitea udalak. Guretzako oso garrantzitu zen Iruñak herri bezala, hiri bezala eukitzea posizionamendu bat eraso matxisten aurka, ez? Eta egia da, gure beldurra da nolabait gu zain nola esan domestikatzea edo horre, eta gure diskurtzuaz, guk ez daukagu inolako arazorik gure diskurtzoa bere ganatzen baldin badute, nahi duguna da bere ganatzea gure ideiak, ez horren beste diskurtzoa, ez? Gure ideiak ere bere ganatzen baldin badituzte, pues esan dezatela nahi dutena, eta gure erronka orain momentu honetan da nolabait hori betirako izatea, ez? Eta ez egotea nor izango den alkatea jakiteko beteko den, ez den beteko, nola, ze baldintzetan, zer esan behar duen, horatzen ditut lehenengo San Fermin honetan, hasi ginenean, ja udalak hartu zuenean ardura hori, alkateak hitz egin behar zuenean, horatzen dut irratiaren aurrean, beste esan behar duen. Mesfidantza totala, ez dagoelako bermatua. Orain ja, diskurtzoa, más o menos guztiek daukaten, nahikotxo bere ganatua, baina gara, ziren zango, a ber, zango duen, ez? Esto tentzioarekin, eta netzako, ni emakume bezala, ez bakarrik taia feminista bezala ere, baina emakume bezala, eta iruindarra bezala, gure alkatea entzutea esaten ez alako salaketa eta kontuentzia horrekin esatea, ez, erasoen harira esaten dituen gauzak, posten nago, hemen ere hau ez da onartzen, eta badago hiri oso bat honen aurka. Baina ezinbestekoa da, benetan ardura bat egon dadila, eta ez dadila izan irudia, eta listo. Ez dadila izan irudia, eta hemen gertatu izan den bezala, saiatzea izkutatzen datuak, garrantzitsuna delako hiriaren irudia. Nik nahi dute hiri bat, non naiz eta, irudia izan behar da, gertatzen den hori
azalean ustea eta esatea ezin dela gertatu, ez? Eta ez horren beste diskutatzea, ze diskutatzearekin, gainera nik uste dut haien badakite, urte asko daramatzagu gu eta gure aurretik egon diren emakumeak ere enteratzen garela, orduan diskutatu nahi dutena, ze beti azkenean. Azaleratzen da. Bai. Diskurso aipatu dugu eta lenguaia aipatu dugu, baina beste modu batera ere niko genioke honi erreparatu iratxe, ze lenguaiaren erabilera, terminologia jakin bat edo beste erabili, importantea da. Eta indarkeria definitzeko terminoen aplikazioa ere problematizatu duzu, zuek protokolo honen berrikuspeneaz aritu garenean. Zehazki, eta oso interesgarria da baita kazetaritzaren ikuspegitik nik uste, intentsitate handiko eta intentsitate txikiko erasoak izendatzeak garai batean izandako zentzuaz, bai, baina horrek gerora ekarri dituen edo ekar ditzaken albokaltez gogoeta egin duzue. Eta egun, kaso badago zalantzan jartzerik, banaketa horrek ekarri ote duen zerbait arrastaka, edo behintzat erabilera okerrik izan duen. Alegia, ze argi itzal ikusi diozu erabilera horri, intentsitate handiko txikiko erabilera horri, eta ze barne gogoeta egin duzu zein izan liteke alternatiba baldin eta horrelako premiarek ikusi baduzue. Alternatiben bila gabitza oraindik, ez? Pentsatu behar dugu edo ulertu behar da, ze askotan mai gainean jartzen digute hori, ez? Zerraitik esaten diozue intentsitate handiko, intentsitate, gu terminologia hori erabiltzen hasi ginenean, kontziente izan behar gara, delitu bezala banatzen zela eraso eta abusuaren artean, ez? Eta hor egon behar zen indarkeria eta penetrazioa ere, ez? Eta orduan guretzako guk horren beste emakumeekin egonda erasoak bizi izan dituzten emakumeekin egonda jakin bagenekien eraso baten larritasuna, gero ere larritasun hitza ez genuen eta ez dugu oraindik ere aipatzen, ze larritasun hitzak oso subjektiboa da ere, ez? Eta erasoak jaso dituzten emakumeak izan daiteke intentsitate basuko eraso bat, testuinguruagatik, egoeragatik, erasotzailea zein denangatik, oso gogorra izatea emakume horrentzako, eta aldiz ikusi ditugu intentsitate handiko erasoak, non emakumeak aurrea egiten duten, ez hor, zailtasunekin noski, baina ez da horren, ez dauka horren besteko eraginik, ez da gu bai nahi genion estigmatizazio hori kendu alde batetik eta baita ere adieraztea danak erasoak direla. Izan daitezkela txikiagoak edo intentsitate bajoagokoak, baina danak erasoak direla eta erasoak ez direla neurtzen larritasun horretan, inkluso gertaera konkretu batean, nik beti jartzen dute adibide bera formazioetan, claro, gertaera izan daiteke ipurdia ikutzea. Baina ez da gauza bera, taberna batean, erdi brometan ez dakiz zer tipo bat pasatzea eta ipurdia ikutzea, edo pareta baten kontra, indarkeriarekin, ez du bakarrik ipurdia ikutzea. Berez, gertaera bera da, eta ez da ezer gehiago gertatu, baina ez da gauza bera, eta ez duzu berdin bizitzen, ez? Baina egia da, orain lege aldatu dela ere, dana dela erasoa, dagoen ezberdintasuna da, zigorra ezberdina dela, eraso mota edo tipologia horren arabera, orduan hor ere guk bai uste dugula, egin behar dugula evoluzio bat, edo nolabait, beste hitz batzuk ere erabili eta horretan ari gara pentsatzen, eta gero ere ulertu behar dugu askotan emakume hori gertatu izan zaiguna, ez, porque eta hori eraso ezberdinekin entzuten da, ez, eske berak momentuan ez zuen zalatu, eske berak batzutan emakumeok ez dugu jakin zer ziren erasoak. Guk ere ez diegu izena jarrizki, gauzei izena jarri behar diegu, eta hori da oso ariketa
gogorra kasu hauetan ere, ez? Orduan, bueno, pues izen bilaketa horretan gabitza eta egia da agian ja pixkat desfasatuta dagoela intentsitate bajua eta handiko izendapen hori, baina bueno, ere ulertu behar da nondik egiten den izendapen hori. Bai, eta azkenan ezin dugu ahaztu, protokoloak tresna biziak direla, ez, eta egokitu behar direla garaiaren arabera, eta esan dugun bezala urte batzuk igaro dira, gizartea ere aldatu da, eta bueno, gauza hauek ere berrikusi eta aldatu behar dira behar denean, ez? Bai, eta gero hitzak badirudi hitzak ez daukatela, ez? Nolabait direla, bueno, zeutate zer esan nahi handirik, baina hitzak oso garrantzitsuak dira eta nola erabiltzen dut eta zenbat gauza esaten ditugun hitzekin, ez? Orain adibidez badagoela, ez, halako korrente bat beti esaten da, ez, bortxaketaena esan behar dugu. Nori interesatzen zaio jakitea eraso batean bortxaketa bat egon behar den, zeri deitzen diogun bortxaketa. Bortxaketa bat egoteko penetrazioa egon behar da, hori da emakumei gehien, ez, egin ditzaiguken gauzarik larriena, benetan. Claro, sarketa behar dugu bai, behar esateko, dugu hori, bestela ez da eraso bat, bestela ez zara gaizki sentituko, edo, ez? Eta gero ere hor jokatzen du batez ere hor komunikabideak daukate gure ustez ere, ez? Ardura handia batzutan geratzen gara como detailetan, ez? Jakin behar du, baina zer gertatu da, berdin du, zer gertatu den, ez? Emakume batek salatu du eraso bat jasa duela. Eta jazta, eraso bat. Eta ez dut, uste dute nik beti esaten diet, pentsatu, zuri gustatuko litzaizuke egunkari batean agertzea detaile guztiekin nolako izan den zure erasoa. Osea, ze beharra. Apunte horiekin, baita komunikabideoi dagokiogunekin ere itxiko dugu elkarrezketa hau. Iratxe Alvarez eskerrik asko hitzak jartzeagatik, hori ere behar baitugu, baina baita gorputza, indarra eta urteotako lana jartzeagatik. Plazer bat, eskerrik asko. Hori da, mi esker Iratxe. Mi esker. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Iruñeari buruzko ez aritu gara batez ere, baina noski jakinik ere Iruñean gertatzen direnak ez direla hemendik kanpo gertatzen direnetatik askorik, kasik batre aldentzen, badakigu matxismoaren garroak beti heltzen direla, edo berdin heltzen direla, estafeta kalera, edo zer dakendik geure Euskal Herri zabaleko edo zein txokotara, edo Pernambukora, edo zerbait esate aldera, ezta, edo nora. Bai. Esana dugu gehiagotan ere, seguraski, ez gara hainbereziak ez onerako ez txarrerako. Ez, eta kontua ez da bakarrik hori, mugimendu feministaren lanketak ez dira mugazurnen barnetan gertatzen, hori ere kontuan hartu behar da. Eta hemendik kanpo esandakoen oihartzunak ere heldu zaizkigu honi guztiari buruz hitz egin dugun bitartean, ezta? Bai, zornotzakoak, zehazki. Venga, freska iguzu, zornotzako hori zer den. Urtarrilaren 31 egin behar dugu atzera, ontarako ere. Eta noiz esan dugu gertatu zela alardearen inguruko zalaparta hori? Ez dagun bera? Esanen nuke, behitu, kasi, baina ez, Irungoa otsailaren 2 izan zen, baina, bai, hortxe. Ez, esateko nintzen paradoxa zela bestela, baina ez zinen hain noker ere. Total, kontua zera da. Euskal Herriko emakumeen mundu martxak urtarrilaren 31 eta Zornotzan egin zuen aurten indarkeria matxistari buruzko jardunaldia, urrats bat gehiago indarkeria matxistaren aurkako borrokan izenburupean. Eta preseski horregatik diogu, honen eta Arestian Iratxek esplikatu dizkigun hoien guztien arteko lotura sumatzea saiestu ezinezkoa zaigula. Kasu honetan, hilketa matxistei erantzuteko protokoloan eginiko eguneraketak aurkezteko baliatu zuten jardunaldia mundu martxakoek, eginiko aldaketak eta agerraldi horretan plazaratutako gogoetak onak hartzeko modukoak iruditu zaizkigu. Maite Asensiok egin zuen egun horretan jakinarazi zituztenei buruzko testu bat berriarako, eta gogoan dut horretan azpimarratu zuela mundu martxako kidetako baten ohartarazpen bat, zehaztapen bat, zioena nolabait inoiz erabili beharrez izatea nahiko luketela, halako zerbait, baina beharrezkoa den bitartean eta beharrezkoa denez hemen zekartela, ez? Berrikuspen eta protokolo hau. Bai. Pentsatzen dut halako gorputzaldi estraño bat jartzen zaigula denoi, bereziki edo
esaten ari garenea denean zer egin hilketa matxista bat izan denean, dagoeneko izan denean, ez? Eta berkizioten horiek ez genuke nahi, baina behar dugu. Eta akaso, egia esan da bereziki alakoetan nora eza ebitatzea da importantea, nola bait. Bai, noski. Eta, oraingoan protokolo horren gaineko hilabeteetako gogoeta baten ondoren dator eguneraketa, besteak beste eginiko aldaketetako bat noiz galdegaiarekin lotuta dago, hilketa matxista bat gertatzen den aldiro, mobilizazioak deitzen direlako herri eta hirietan, orain arte hilketa gaitzesteko elkarretaratzeak hilketaren berri izan eta 24 orduko epean egita izaten zen asmoa, eta orain denbora tartea zabaldu egin dute, kasu batzuetan 24 orduko epea estuegi izanen zelakoan. Eta bada beste kontu bat nik azpimarra gixera edo ekarri dudana, malgutasunarena edo protokoloa dokumentu bizi bat izatera loturikoa baitu, justu aipatu diozula lehenago iratxeri, horrek hala behar duela, malgu behar duela adierazteak berak daukan garrantzia nabarmendu dute, martxakoek, amaitu gabeko zerbaiten modura irudikatzea litzatekela egokiena, gabezi izatetik urrun bertute ere badelako hori, ez? Kasuan behar baita baliatu protokoloa, eta ez da berdin noiz zenbaten artean, ez, adibidez. Eta beste hau ere bada azpimarratua, zen neurri batean, eguneko protokoloan atzemandako sintoma berberak nabarmendu dituzte diagnostiko orokorrago honetan ere, erreparatua diote susmoa dute, erantzuna ez dute den zaharkitua gelditzen ari, eta batzuetan kontzentrazioak ez dute diren ari, iratxek zioen bezala, tramite soil bihurtzen, eta ez, haien hitzetan emakume bat hildutelako dena gelditzeko une bat, ez, galdu du, akaso, indar hori. Horregatik geudute beharrezkotzat, esaterako protokoloa herri mugimenduko beste eragilekin lantzea. Ikusteko kasuan, zer den efizienteena. Nik pare bat oharrekin nahi nuke protokoloaren gainekoa itxi. Batetik ohar praktiko bat oroitaraztea, emakumeen mundu martxak Telegram kanal bat abiatu duelako protokoloaren aktibazioaren berri emateko eta mobilizazioak zabaltzeko. Eta bestetik hauxe, memoriarena. Izan ere aurrerantzean bortizkeriaren gaitzespena eta salaketa ez ezik, hildako emakumeen memoria ere jorratu nahi du emakumeen mundu martxak. Hala adierazi zuten Zornotzako jardunaldian eta hala nabarmendu dute ordutik ere. Eta memoria zertarako, zergatik, bestela anzturan gelditzen direlako matxismoak hildako emakumeak, hori labur esan da, baina galdera horrek erantzun osatuagorik ere badu, jakina, eta ekipetriatik emakumeen mundu martxako kideak eman digu. Ikusten genuen mugimendu feministak lana handia egin duela protokoloen baitan eta denbora asko pasa duela eta oraindik ere pasatzen duela indarkeria matxistaren aurkako borrokan zeintzuk izan daitezkeen hurrengo aurrera pausoak definitzen, ez? Eta hor, alde batetik egia da justizia feministaren aldarrikapena orain dela urte asko atera genuela mahai gainera eta esango nuke memoriariketak horri ere erantzuten diola, ez? Gertukoen eta senideen erreparaziorako ariketa posible bezala, eta bestetik ikusten genuen erailketa matxista baten erantzuna egin beharreko zerrendetan ia beste gauza bat gehiago bezala bihurtzen zela, ez? Herrian edo auzoan emakume bat erail dute eta kontzentra bat egitetik haratago, baia etzen ezer egiten eta horri buelta bat eman nahi genion orduan. Jakinda kontzentrazioak ere bai, salaketa sozial egiteko beharrezko ekintza bezala edo kokatzen genuela, baina herrian edo auzoan ardura edo kontzientzia maila bat zabaltzeko beharra ikusten genuen eta memoria ariketak horretarako aukera ematen duen ariketa bat dela edo ikusten genuen. Gainera, hain azkardoan jendarte honetan, ez, tarte bat hartzea, gelditzea eta pentsatzen jartzea gertatutako horretan, ez, inkluso bakoitzak bere arduratik ere bai, nola iritsi garen puntu honetaraino, zertan utzi egin dugun herri edo auzo bezala, ez, galdera sorta bat edo hausnarketa pertinente batzuk emateko, aukera zabaltzen zigula uste genuen ariketa honek. Eta azkenik, emakumea bera ere bai, zentroan jartzeko
egiteko aukera, ez? Beste prisma batetik begiratzeko, akaso, humanizatzeko ariketa bat bezala, herritar bat edo auzokide bat bezala kokatzea, ez? Eta ez igual biktima paper horretatik gogoratzea edo salaketa eta interpelaziotatik haratago agian beste tono edo jarrera batekin egiten den ariketa bezala kokatzen genuen memoria ariketan dena, ez? Ez erezean ez geratzeko eta inkluso aurrera begira ere bai, pues ez errepikatzeko bermeetaz hitz egiten hasteko edo, bueno, begirada aldaketa bat emateko ere bai. Bale, nik eta ben, mi esker ekipetriati gogoeta hauengatik eta azalpen hauengatik. Ze, bueno, uste dut nahiko argi gelditzen ari zaigula gaurkoan protokoloen inguruan hausnartu behar dugula, hoiek berrikusi behar ditugula eta egokitu behar den momentuetan. Eta nik behintzat, herritar moduan eskertzen dut barne mailan egiten dituzten gogoeta eskertzen dut hauen berri izatea, ezta? Bai, eta bitu personalki eskertzen dut, kasi saio hau izteragoa zen honetan, hainbeste kontzeptu eta hitzgako eman dizkigulako, ez? Ekik erreparazioa noski aipatzen zuen, bestetik aipatzen zuen nola hain azeleratuta gabiltzan honetan, ezta? Kasi gauzak berehala azteraino, ibiltzen garela presaka, pausa bat eskaintzea zeri eta kasu lazgarriagoetan hil duten emakume bati edo genero disidentzia bati, bereziki giltzarri dela prozesu honetan. Beraz, nik hobeki ez dut esango, ni buruzkorik, horrekin ustea ustute komenigarriena zaigula. Hementxe itxiko dugu, zuri ere entzule mi esker, onaino heldu bazara, eta mendik 15 itzuliko gara. Eskerrik asko, besarkada bat. Aio! Berria FM.